Alpeetako hotz izoztuari aurre egiteko ez dago 5 graduko igerilekuan jauzi egitea baino modu oberik. Westendorfen gaude Tirol eskualdean. Badira 14 urte urtero jump and freeze jaia ospatzen dela, hau da, salto egin eta izoztu. Jauzirik luzenarentzat, garraio egalariarentzat eta jauzi originalenarentzat daude sariak. Eta oraingo honetan Coca-Cola kamioni egokitu zitzaion.